Ongi etorri Urbietako Rubi Zelaizere hemen gauz beste jardunaldi batez, 10. jardunaldia da borduko Espainiako Orezko mailan Rubi Saliok beste derbi bateko gaurkoan Nordeko Suez irudizetan Getxoztarrak zelairatzen bere betiko elastiko horixegaz eta baltzagaz, praga baltzagaz klasiko bat, ja, Orezko mailan damen Bizkai mailan erreferentzi bihurtu den derbize, Bizkaia Gernika talde atzetik, sasoi betien basurdiek ikusko gu gaurkoan, ze Getxotarrak partidu bat irabazitxe bakarrik, hori bai, lau bonus, bierasoan David defensan behata da beste partidu batzutan, eta kontuten euki bierda azkenengo postuen dauzuela, 8 puntugaz, eta horre puntuek eta horrek geusek aldatu inbierko da bezez da nahi. Maile egaltzia horton, Gernike beste alderdi batetik goratxo hau da, sailkapenien. 8. da 17 puntugaz eta goiko postukaz lotzeko gaurko garaipena nahiko bitala, nahiko garrantzitsue da. Raposo epaiek emongo deu baimena jolasteko lehenengo jokaldi hau ikusko guz saki oso naizen da. Eta ganera, ona, baina kontu zor, runtxe fitxak eta barrize azkenengo egunetan heldu da. Tukumanoa da bera, bebai. Matias Silva marron, kontu zor, bizkorra eta debikerola eta kaserizen nagusen behin. Eta, ostabe, atarabiko du Fede Pitzlerrek 3 puntu botateko agatara besta izango txarra. Jaurtitzaile bikaine da Argentinarra eta segizen eskatu deu. Ostikoa botateko txutadora, plataformie eta hor dator foruko tratora. Laguntzen, ura apurtxue bai ekarten, ondino hasi baino eskarain lehenengo minutxue, zali epe berotzen, girua berotzen hemengo derbizen eta bizen bitxartien 15koak eskuratuko guz. Getxon partetik bategaz German, bi Iker Labin, hogeta bategaz irun moduen jolasten, ze irue Lawrence Hunting, Australiarra lesioneta dau, Markel Dominguez dau, laugaz Inigo Lua Zeresti Pato, bosgaz Mik Melia, eta 6gaz Poyoka, 7gaz Nebu, 8gaz Mat, 9gaz Unai Aranguren, 10gaz Tedi, 11 Erbaz, Sales Erbaz, 12 Matoto, La Pantera Negra isiltasune mesedez hori jaurtitzerako orduen, Alexander Álvarez 13, 14, Ander Arratet 15, Junior. Ona benetan ostiko jaurtiketie eta Fedek ostabe martxan ipingo deu partidu hori bai 3 eta bapez. Fede puntu geixen sartzen daben jokalarixe da hemen etzeko taldien eta bai liga mailan hor dago 5. postuen eta gorantza bidien bagoaz ostabe ordua Pantera baltza ataten gora. Justin, fenomenal. Ondo, Justin bere 2-0-2 metroak. Probesten, jokatzen, ordoa marron, Matias. Fitxaketa barriz esaten gu, Argentinarra gogoratu Andrew King, Australiarra Dubaire joan dara zeben bat jolasten, ondo, Matias atzerantza jauside, ez da pasetan ezer hor. Bueno, bai, baloie galdu gule, Getxotarra garbitzen, ondo oina, Unai Aranguren hor hartzen baloie, ondo German txokien, Getxo, ondo bebai hor, Matukos baloie bera, baloie dekogu, jolasten, Maguna, ondo Kepa Malas, Eder da, jolasten hor 15koan, bategaz dau, Eder, Arratiko Sekorra, bigaz, Nacho Fordan, horre Ignacio hori da beste bat Argentinarra bebai, etona Potxoka, Joajaku, Jon Mikel Aboitiz. Ingalaterrera, lan asuntoak direla, medio, eta nire ordez hor da, opotzaile moduen, beste Argentinar bat, Nacho, 3gaz, gure txino dabor, lehenengo lerroa osatzen, bigarren lerroan, Eneko Zabala 4 eta Justin Friedrich 5gaz, 6gaz, Jon Maguna forutarra 7, Matias López eta 8, Mateo Bast. 9gaz baloi galtzetan Iker Olaeta. Eta apertura modu joko zabaltzaile moduen
Jorge Tuku Dominguez, Argentinarra bebai, hogeta bideko lepoan zenbakize, 10 moduen jokatzen. 11gaz egal baten Xabir Albizua eta beste egalien 23gaz Joaquin Paliza. Erdilari moduen, esan dugun moduen, Matias Silva eta Federico Pichler. Erdilarizek Argentinarrak gaurkoan eta atzien seguru bet gure idoloa eberetzien Aitzol Martitegi, beste urte batez horatzien gordetan gure saioko lerroa azken gizon moduen. Eta hemen Nacho Tutxe atateko prest osoa ingogu. Saltoan, Getxo atzera doa, aurrera Erdire, Justin ona benetan. Partziala Ustartzie, Maloie, Unai, Aranguren ardura dune sartzen Maloie. Ondo Bernike, Maloie berruskuratu, Mateo, fintatxue barrutik, laguntzi bierdeu, ondo garbitzen hor Maguna eta Matias, hor da gure txino, argaldein da gure txino, kilo asko ganera, bizkortasunien irasiko ban. Kontuz hor, ez da bezer, ondo garbitzen hor Gernike. Eta hor ez teu jolastu antza Baloie, edo ez teu itxi jolasteko moduen. Nacho edo Ikerrek. Eta Raposo epaile beste klasiko bat hemen horrezko mailan. Beste urte batez, da kontuz ez da urtengo, hor Joaquin Paliza, ai. Kausi jaku hor, Baloie, rezepzioan konfie de gora Aitzolek lagunen rezepzioan da azkenien prisakaz. Baloie bera. Horrezko mailan, aurton goizen Sanitas Alcobendas, taldi fenomeno dabil ganera, ez da bromi gero. Berrogei puntugaz, 9 partiu jokatute, danok, ja atzeratuek eta danak jokatute dauz. Eta bigarren, Salvador, eta hirugarren Valladolideko beste taldie, Brak, 35 eta 33 puntugaz, 30gaz Sanboi, 29gaz Cisneros, 23gaz Santanderreko talde Independiente, eta 22gaz Ordizi, Gernike 17gaz. Bueno, jokaldize da, bado atuku, oso ona, Aitzoltxu! Gogortxu sartutxo hor tripera, Astimie, ondo, Jorge, Tuku. Da ez da oikoa, hau ikusteko jaixo gara, abiletan Aitzol, baloiek hartzen, Juan. Eta rezepzio gatxak izendien hor lehenengoa denpora gitxigaz, bigarrena gogortxu hor iztentzi laburrien, eskeibarik jaurti indotzo Tukuk. Sakatzen hasi gara harin hau, ez dino paiek ezer. Janda dekotzegue, Maguna hor peskan. Maguna hor peskan, baina legez kontra. Baloiek gure parien izango da. Eta hor dago Erlantz Morenti, laguntzaile beste klasiko bat Urbietako egaletik. Bere banderolatxugaz. Baloi eskatzen, Iker Labin, beste klasiko bat Getxoko taldien.
Atzera, ezin Matias, ondo getxo, bizkor, Unai, jokatzen hor Tedi Gaz, kontuz baloie jeusi da, Tedi Kostabe ostikoa, Zulorantz, Aitxoleko ingoan bai, errazezinen ondo, ostikoa belepora ona, eta barruen dau, barruen dau, ez, kanpoan dau, ostiko ona, oingoan bai. Hemendik apur bete, naiz eta perspektibiek lagundu alturetxu gaz, ez da errez, ikustie bestie partie. Eta ba, guaz eurrera, amargarren minutxu eurbietan, Gernikek 3, Getzok, Bapez. Laburrera, eta da behor, lehenengo saltadoriek ondo egituri eratzen, ba, zurdiek. Gogor, ostikoa lepora, hor da recepzioan, Joaquin Paliza. Ez da inikor, kanpoan hartu daben, jaurti daben lekuti barik antza. Bueno, ez da ipa. Horrentza kanpoan ostikoa metroak irabazi gurien, ondo sartu dan, Matias Marron. Matias Silva da, goratu Marron. Jorge Tuku, Fede, eskei kontuz hor, Albi. Edei Albi belabandu inda. Eskerrak hor Mateo da Fede agertu dira. Geratzeko Matoto. Kontuz hor Labin eta on Germán. Ondo getxo, baloi aurreratue ikutute aurrerantzein debor. Unai Arangunen konturatu da bere utzegaz bebai. Eta ustartzie, jataten daren hor basatzetik apurbet, ondo gabiz ustartzien. Gure jokoan ustartzie da puntu klabetariko bat, ia maguna hor. Mina hartunde, botak aldatzen. Ez da komodo antza, biguntxo egongo diepetzen dauna baina. Eta hor falta da maguna, ekogu hor botak aldatzen. Errepente baten ia. Maguna pe urte asko, naroaz, baina ez bana zen erratzen naro eta zazpikoa da bebai, beraz, ondin jo 50 urte bez. Orutarrak, eta jokalari klabi benetan, Gernikeko taldien azkenengo 10 urte pesango tez, itxienez, 12 urte ja, debute banetik. Baino gehiago, 11 izango di igual, 12 be igual, hortxe bueltan. Buruek eta altutxu sartzen da getxo, Gernik ebratxo bantzapurubet. Eutzi hor. Getxo eusten, baina hor da Mateo katzen itxiko do sortzitxe. Esteu emon, lastimie. Txestinen ondo, hola eta katara, hor da txino. Ondo, txestinen bebai, ondo, Jokatzen baloie bizkor aldetik aldera, saltoan, Paliza, Joaquin Paliza, tatarrez joaten da. Argentinarra, hoi eder, geratu inda hor, alanda be, ondo ikerola eta, baina ez da joango hor, ez da baskatu hor ederrek. Baloie jeusisako, kontuz hor, abanakaz, baloie aurreratu ekaz, Raposok, kasi lagundu intzen zaten, hoiziz tranquil, da ostikoz bota izututxera. Ezin, Aitxolek, atara ostiko ona, getxok, 22ko lerro, barruen, sartuko dugu. Ez, kanpoan izango da, antxe bueltan.
Eta malaugarren minutxu, Irute Bapes, Gernike aurretik, asitxe segiduen, lehenengo minutxuen Federico Pitzelerrek sartu dozen 3 puntu esker, eta getxo untxe. Ondo, lapurtunekoa, Ikerola eta onna benetan baloie. Hor da Fede bizkorra da bebai, jokaldiz berak, Gureta, Gureta hor. Hor, Matotok tope gaintza probet erdi Gureta. Ustartzie Getxon alde, hemen geure hurrien lehenengo lerroak. Ondo Garnik, Ondo Iker, ez etxi. Aranguren, Labin hor baloia askatute. Kontuz postetik ez, ondo hor Nacho. Kanporantza, Matotok azkenin hartun. Tedi, kontuz atzetik ondo Junior. Gogor sartu da euren, atzerari Junior, Metroak irabazten. Saltoan ondo, kontuz hor, ensaioa, itxeko, ez deu falta askorik. Eta ensaioa, Matthew Coles, Australiarrak. 16. minutxuen. Estimida, ez deu behin gausandirik. Matthew Coles, Australiarrak. 5. kartoira arte joango die markagailuen Getxotarrak eta beste 2 sartzeko aukera nahiko garbize. Ekiko deuz Juniorrek, 15. minutxutxa, 16. bete da. Lehenengo zatizen, Getxo aurretik pareten damen urbietan. Ondo, Hor defensan utza raroak ez dugu guzenak Eine azkerengo partiduetan eitzen. Eko defensa ona. Garnikek eta hemen despistiek garesti ordaintzen die. Siltasune mesedez. Ustiko ona, beraz 7 eta 3. Eta Juniorrek. Transformazioa barrure. Baloian, Gernikarrak eskuratute nahiko altutxu hor plakajikor bat ardi. Machino, Nacho, ondo Matias, Eskaitxe, Paliza, azkenengo 5 metroak. Iker, Txino, oso ondo Txino baju, Ensaioa dau, claro. Oso ondo Txino, Baju, sartun da. Nicolás Nahuel Jurado. Gure Txino, ensaioa egiten, ze ondo sartuan, Baju da, traksionetan hankakaz. Buru egora, ez da geratzerik hor. Bueno, jarra izen, ensaio gana alderdi bakoitzien, hemen enjerra parekatzen. Momentuz,
8:07. Ensaioa, gure txinok. 18 minutxuen. Bueno, 19 bete daia. Este bi, gure espezialistentzat, Fede, isiltasunen mesedez. Amar eta 7 eta Ostabe 3 puntuz gora. Irabazten, 3 puntuz irabazten. Gernike 10 eta 7, lehenengo zatizen erdize joaxaku derbize badu aurrera. Baloi bigaz bejolaztuko gu. Ez. Erdiko sakie. Jeremia Esteti. Kontuz hor, venga. Zerako despistik gabiz. Lako gauzetan. Aranguren. Golpera hor, Poyoka. Aranguren baloiek altzetan, Tedi. Tedi, Matthew Kolegas. Ondo, kontuz hor, Germán bebai. Hankatara. Venga, mutilek. Defensie. Ordoa, Mik handize. Eta bere, egalagaz jolasten Alex Herbaz. Defendi duten. Kontuz hor, Albin hundik peskan gabizen. Ondo Germán, ondo plakajeen Matias. Kontuz hor, Maguna. Baloie jauzulako, baina bantaia mongo de, bantza jokoz kanpokoak. Agintzen deban, eta kontuz beste 3 sartzeko aukerie. Aukera garbize. Eta Junior bera izango da. Arduradune, agatara botateko. Eta 2 minutxo betetako, Urbietan 10 eta 7 parekatzeko partidue. Ostikos, 22ko lerrotik. Junior. Beste martxa bat, sartzeko kapaz garela dekot. Sentsazioa. Daia sartzen gun. Ez sartu, Ez sartu. Beraz, hor apurtxu ostiko nahiko, ez dut esango horreza, baina bentsaten entrenamentukoan gelu zabalagaz. Ostiko, Stukuk, eskuetara Junior bera, ordo arazora. Junior altu sartun da, binga hor bera, ondo. Oso ondo, plakajien, lanien, Matias López. Jarraitzen gu, venga, metro bat bez. Ez da ikusi, Raposok ez da ikusi ezer. Gradiek bite hori, orantza begire onda. Egonda, jokoskapoko abeitxuten lerroa, eta salieko horre, baloiek errikentzat, kasik. Ustartzien, nahiko fuerta helik etxo bai, hemen Gernikek Ustartze gehienak irabazi edo sortongo denporatzen ikusitezenak.
Bera. Baju ez da bajatu bere jeusten, sakatzen gorantza baino. Eta horre trukotxuek, aurrolaritxek. Eta zenin ondo, bera, besti hobeto da benizo baino bera, da hor gauzek. Eta egia, zer dinon. Eta, ben Eder, haupa Eder. Ondo Gernike. Ondo Mateo Beien, baloi aske, Matias, Iker Olaeta, Tuku kostiko txue. Ai, oso ona ostikoa, ezin juniorrek hartu baloi hori. Labin, kontuz, bizkoratako deu. Lehenengo saltadorien, erdilo hartu deuz, beran apebai ustonik. Mat, hor ez dago banik antza. Jokatzen dabiz, larra izen, azkenin ostiko zata dabe. Larra izen ibildie. Azkenien, hogeta bi barruti pesta batara, baloie. Eta Gernikek aukeri ebenetan ona, hogeta 6 minutxo beteko da lehenengo zatizen. Urbietan, hor eskomaile dau, 10 jardun aldize. Hemen da marketen dauenak lehenengo helburu beti denboraldi baten da ez geizti, naiz eta hortone gorantzapegire egoteko moduko taldi edo sentsazioa bentzeta dauzen. Lehenengo seiretan hartin sartzeko moduko aukerak bilatzeko. Lehenengo atzena urruntzi da, pasan hortien lan asko genuen, postu horrek salbetako. Eta hemen Olaeta kontuz hor, liora sartun da. Lio gitxiago eta horrelarizek egitizela tukust. Hor da pikan rol bat egiten, aspitxik ondo, eurepe bai defendi duten. Hor Labin uste dizen dala aurrin paredana, Matias, ezin gara geratu zutu nikor metroa galtzen gabiz. Tuku, atzetik, paliza! Sartun da, zuzen, dagapien, ze ondo Tukuk eskure. Eta hor Matotok ezin geratu, zuzen joan da. Eta gure superraton hor lerroan hartien. Oso jokalari bizkorra eta bile da Joaquin Paliza. Hogeta 7 minutxue. Beste ensaio bat. Ama 7 eta 7 eta FDB badoa gorantz puntuatan ama 2 minutxu ara eusko denporie betetako. Sakiek eta seskatuko deu Ustartzie zelai hartitzen. Hona bitxek ez dientere baina Ustartzi dau jokoan. Mahunak horre azeri zen nagusin da baina kapitanak gaurkoan Mateo Bast. Erlaz monetin betxaloak, ostiko jaurtitzai.
moduen. Hartu nereko txaloak. Ala mutilek. Forura arte. Bi, forura arte. Mateo Bast. Jokatzen hor, Marron. Marron ekatzen itxiduz pare bat. Eskure atzerantza izen da beraz. Mateo Bast. Potentziz egaz. Trakzionetan ondo. Ordoa Marron osta berdi erditxetik. Egituri eskatzen, azkenien bera. Kontuz eskatu inbierda, eskatu iso. Ondo garbitxute eureko, Bof! Labin uste dixen dela. Eta loak hartu ingara. Kartu ingara, da baloie berreskoratuzkoe. 10 minutxu gara eusko denpori betetako lehenengo zati honetan. Eta 17 eta 7. Markagailo neurretik. Labin, ez da izi eskatzen da bilen hor. Epaile pasilloa bai eskatzen. Eta hori Magunak urten deu. Mateo pe bai. Eder sarratzen. Estieltzen saltuteko ondo getxo, ondo igoten Gernika ordoa. Matoto kartun deu hor. Bera. Ederroa kontuz jenti dago hemen, Opa, Eder. Ondo Eder. Eta Mat behien ganien, txino lekure, fenomeno. Nure txino. Ostikos, haupa albi. Ai, ez du hartu nahire, soin kontuz botikaz. Aitxol. Aitxolek suave, Ostikos. Kampoan dau. Eta zelai erditxik. Erlanz Morentinek jokaldize. Ona di. Han Mateo, fenomeno Mateo. Baloie berreskuratzen, aserizel traga, atzetik. Kontuz, garbitzen dabiz. Ez dugu solte, bale, karo, ez dugu garbitzen. Topekada bategaz, forura arte, botazkero lehenengoan, ez die agertuko ostabe. Ona, Ostikoa. Eta gure zelai erditzen, azkenengo 8 minutxuek. 17 eta 7 eurretik Gernike. Mantendu en mierda, hau, Nogor en mierda. Eguzki zebe aixarrotan atzien, sartun da. Edo munduen biriek sartu arazi deu. Indikazioak emoten. Raposo, epaile. Patori. Atzeraino, oingoan bai, Bizkor, Unai. Tedi, Matoto. Bakaje ona altu, baina, bueno, ondo. Gogor, Ondo Mateo, horre, plaketan izendalen. Baloi aurreratu ez. Eduardo Maidagan, hor, lana eta lana eskatzen.
Ikerola eta ondo, ondo goaz, ondo. Ondo goaz. Hor da, Justin, errepikatzen lengunekoa, horatu zera konsaioa sartu ban, Justin Freditz. Zelanda berritarrak, hortizik urten da, saio lerro arte. Ostiko hauna, Tutxera guaz, azkenengo 5 minutxuek, hemen horbietan. Eta horrelari zep hemen geratu die, Hemen geratu die Maguna eta Mateo. Aburri, kontuz hor, baloie. Baloie galdugu. Komerizek, eurre pelioan sartunde dabiz. Aldaketi egonda dena zentere, getxo partetik ganiz ikustut hor. Ganiz zabala. Da ez dute ikusi aldatzen. Aldatzen ordan. Hama sortze zenbak izegaz, ganik sartu de. Eta ez da postuz printzipioz Alex Herbazen partez. Postuz izen bada bentzet. Zerure begire ongo nintzen edo, Estepa. Venga. Hor. Matoto hor negatiboan sartun da ondo. Okaldiz jona, Betxok. Baloi aurreratu, Esteu bon. Esteu emon, kontuz jokoz kanpoko kasoin. Ondo getxo, Eskabiz gogortasunegaz hor defensan. Bitxo, estabe badoaz. Matthew Colus, kontuz hor. Teddy, enei, danak engaine deuz. Junior berabe bai. Justin baloi eskuetatik endu gurien. Ondo, gardu da txestinen fenomeno. Aranguren, Matt, saltoan Labin. Ondo, Txino. Mega garbitxori. Ondo, Eder. Oso ondo, Eder. Arratiko. Sekorrak. Ez tala sartu ondo. Bueno. Ez da enik, hor txistu asko epaientzape bai, agatara botako dobera, getxok, dino. Eta 17. minutxu helenengo zatikoa, Juniorrek beste aukera bat. Apurbetu urbiltzeko markagailuen, gogoratu. Bonus defensibora sartuko zien getxokoak ostiko honegaz, printzipioz. 17-7. Junior rentzat aukeri, Isiltasune mesedez. Ostikoa nahiko ona da. Angelu onagaz, erdi erritxetik. Apurtxetu urruntxuri bai. Eta 15 metro inguru. Ostikoa, itxuronadeko ostikoak. Eta barrure. Bueno, kalditxu bat, egongo da bentzet. Eta ia, Tuku. Paliza hor bizkor sartun da. Ez du esango zer ez da. Eta berak hartu degonera. Gernikentzat azkenengo posesioa. Hola eta ondo Matias. Rectifiketan hor, Sutunik. Ondo, haupa Iker. Haupa Eder. Baju hor.
nahiko altutxu hor, nahiko altutxu. Bai, hor... Lakaje alto, txartel horixe igual, bai. Bai, mat kolso kanpora, beraz, hogeta 19 mintxu untxe bete da, beraz. Bigarra zatitze, gehitzen ez 14 eta agatara dino Fede Pichler. Gure ostiko jartitzaile espezialistie. Sartzen bagu, buelteko gara 10 puntuko tartea da hori beti daguna. Zazpitik gorako tarti eukitxe beti iseten dauna. 20tik gorako eukitxe bai, baina bueno, eskatzekotan gitxienezko bat. Hori eskatuko genke jokaldi bat ementzetez hartzeko. Isiltasunen mesedez denporaren sartuko gara oinda. Ona ostikoa, Buah, fenomeno. Klaro, ostiko jaurritzaile dan Federico Pichler. Eta atxeden aldira, neu apunti ekartzen demona San Bitxartien espeditiba estuzat, jokalde horregaz, Arauzkoen pori beteta, marreko tartigaz Gernike, ensaio bi Gernikek, ensaio bat getxok, momentu batetik bestera hasiko gara bigarra zatizegaz, apurtxuet intensidadien igotengun, zen nahiko lo eta apurtxuet amat eta modun ikustu etzeko taldie, untxe arte. Bigarren zatireko dana prest, hemen urbietan, Orezko Maie, Raposok, epaiek emondeu baimena, Tuku kostikoa, hor paliza agertzen da, baloi aurretz jeusi danez, baloi aurreratue, Ustartzie, Getxota arrantzat, hor Bizkaiko derbize zuentzat, 10. jardunaldize da, eta sailkapenien, atzenengo postuen da, Getxo puntuek bilatzen, 8 puntu gaz azken, Getxo, Hernani eta Barcelona Futbol Klub 10. Atzetik aurrerantza zitxe 10 puntu gaz dauzen talde bizek, 13 gaz Cajasol, Sevillarrak, eta 17 gaz Gernike, Ordizi, 22 gaz da Gernike neurretik, eta gero 23 gaz Santanderreko taldie, basurdiek atadabe baloie kontuzor. Ustartzien fenomeno. Ustartzia ataten da behen lekutik. Zela, neureri? Segaitxipa eureri Ustartzie, ba? Eta, klaro, gizonak, astute gonaz, 15koak errepaseko guz, baina hor baja, garrantzitsu bet dau, kanporatu dau, beste 9 minututen behongo da. Matt Coles, Australiarra, 8 zenbakiz, horregaitxik berez Ustartzen nausitxu itxen gara apurbet. Apurbet bada, noinez, 8 zen faltan, tatarra zeran biguz, bega mutilek. Oingoan bai, ezin da behatara baloie, da Raposok esan dugu, venga. Baloie Gernikentzat, ostikoa esango du Fedek. Eskerrik asko. Oin bai da entrenamentuko jokaldize. Ez tutxera guaz, ensaio bi eta ensaio bat guaz. Momentuz Gernikek ensaio bi, Getxok ensaio bat. Eta
Gogoratu, lau ensaioaz beste puntu txube dauela, horretako lehenengo hirugarrena sartu behar da, partidu lotu da gauza asko, kontu asko hemen kontetako. Oizmendi telebistan zuekaz, eta zailkapenagaz geratu gara goiko playoff postuetan ja sartunde. Independente Rugby izaten gogeta 3 puntugaz, Cisneros hogeta datxigaz kontu zor, Baloie tutxetik ataten Ikerola eta Matias Ganis plakajien. Horgoaz, Ostabe metik iztutik, Mateo, Eder Garbitze, jente asko, Pikarrola, Maguna bera, Txino, ondo, Txino, Matias, horre, ondo batu dabe, kontu zor, nik izebek endute, Baloie, jolastuko guk bentajegaz, arrezketako moduen, hor da Fede Pichler, ez pite, jokaldi erdien deukideo ja Federico Pichler refinta bategaz, getxostaz bat, kanpoan itxitxe, Ustartzi eskatu isu egizonak, Ustartzi eskatzeko aukeri badauen Ustartzi eta Barrureño guaz, Mateo Bastek, señor, por favor, scrum. Scrum. Da, bueno, ikusko goia hor Mateok sartzen daben atxien atzetik hankatxu gazeroan da, Barruea zigor golpingo da bebrek, edo saiatuko die tramparen bat eitzen eze sartzeko Barruraino. Suave, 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 suave. Atzetik ata dugu eta hor, bai, ensaioa. Zelako jokaldizik eitzen dauzen Mateo Bastek. Da horkatie trokatu deu Tukuk, jokaldi berien. Da, ikusko guia hor momentuko jokaldizetan. Jorge Domínguez. Arrasatiz jasitxe. Era honien, 5 minutxo bete orduko. Ensaioa. Hirugarren ensaioa da. Eta aukerie beste puntu txubi sartzeko. Federico Pichler. Vamos, Gerri. Ez da oikoa utzeitxie, baina hortxe geratuko da. Erdiko sakigaz eta 15-tekoatan esaten gu aldaketaren bat igual egongo dala hor, Gernikek momentu 15-teko soa, Eder bategaz, Nacho 2, Txino 3, Zabala 4, Justin Bost, Maguna 6, Mateo Bast 8, eta 7 Matias López. 9 Ikerola eta 22 Jorge Domínguez Tuku. Untzen da bena ensaioa, 11 Salvi, 12 Matias Silva, azkenengo fitxaketie, Federico Pichler, 13 Joaquín Paliza, hor da Maguna, ostikoz bada eskuetara atorzako Matotori, baina Maguna gandikain errez, Sara Joango finta bategaz, hor doa getxo, botiegaz, eskure, saltoan, Junior, Tedi izenda, Aitzol, hor doa Tuku klaban, alanda besutundu inda, Ostabe Baloie, Garbitzen Aitzol, Baloie Gernikarrana da,
Mateo, ze ondo Mateo eta Fede. Zelako jokaldize da Fede harrapetako hor ez da inor. Atzetik ezin, Mateo Bast. Momentuz jokoan ikitzen da Mateo, ze hona dan Mateo Bast. Saltoan Tukuk leporantz, ordoa. Nacho, Ganis, hostikos kanpora, alan da behor agertzen da forutarra. Atzez jeuside, baloie, eurrerantzadoa. Zer? Bueno. Baloia atzerantza joan da izan, baina askotan Rubizen goztu goratzen intentzinoak asko agintzen dauela. Eta baloi batzuk eurrera doazenak ez direla ban, eta beste batzuk atzera danak aban direla. Kasu bat, hau da, beste kasu bat da bebai. Karrera joan eskero da pasi atzerantzen, baloiek daroan abantadiegaz, botaten dan leku baino, kasi katzera hau. Hartu bier eurerantza doala inertzizegaz. Jan egin guze, Jan. Alanda behar tarain da bizkor. Getxok, ordo Aitzol. Aitzolek hartun. Eta zelai erdirentz. Hementxe gure ingurutik izango da. Bernike hor, Eta 5 eta margoaz, 3 ensaio. Eta ontxe bete da 9. minutxu eta hor sartun da Matt Coles txartel horretxegaz. Egon da, euren sortzi zenbakize, beraz, injarrak parien ostabe. Atzeraino Matias, ez da helduten. Ondo saltoan, ez da zigor golperik. Tedi, jolasten, kontuz hor pantaiak eta ez pantaiak. Alexander Alvarez hor metroak irabazten, gogor. Sartzen da Matoto, baina Mateo Gaz. Aurkitzu de... Eta ez da nik hainbestierako izen badan. Agatara batako da bize zelai erditxetik. Juniorrek. Saliek beste ensaio bat, gure dabe beste puntutxu bat. Gure dabe hor. Getxo, da marketen dabena jaitxiera postue, zuzena eta horatu ba beti hori. Ona izeten dela eta txopidoa hor, Jorge Tuku gazia. Zelandeko norkatile. Abendaji eskatzen dugu. Nostikoa. Arrure. Bueno, beste 3. Eta 5 eta 13. Aldaketi Zabala badoa. Taifunda sartuko dana bai. Agure eta arnazatxu hartzeko hor, lanien jarraitzeko, Zabala betiko langile hor. Defensan batez be, ikuste ez dana lana asko, motza. Betetan Gernikarra, bere ordez be beste langile bat, kantxara. Bierra bierdamen, bierra itxie. Ondo paliza beste baten beheldu binda. Kontuz hor. Joan ditzaku, Pato, nigo lugaz gara zerazti.
metroak irabazten. Madua Tedi, jokatzen Mat. Mat bera. Garbitzen. Unai. Saltoan Labin. Ze ona plakaji, Ze ondo gure txinito. Orda Fede plakajera. Eldu, ondo laguntzigaz. Zer? Bueno, jokoz kanpokoa. Nik ez dinot estila jokoz kanpokoa, baina Euripiteti horretanak. Golpe barik eskatzen dabe. Aulkitxik, Gernikar. Misterrak. Tutxien asko tardetan da, getxotarra tutxera heltzen, Laburrera doaz, egiturie, pantaie, ez da emongo Raposo, kontuz hor, lagartu barik, Mat. Ondo Matias, Bera. Ondo lanien hor, Nacho. Labin, ondo plaketan hor, golpe latza, sorbaldatan. Zein hori zen da, baina... Albi geratu dugu hor, jente asko natzetik. Ibilda, beste ensaio bat dengo dabe. Ensaioa. Ez daite junior izendan. Atzetik etorritxe, baina ensaioa sartuzko da, kontuz. 18. Kartoira arte beldu die. Tedi izendan sartu dabena ensaioa. Ensaioa sartu dabena. 10 edo 12 zen, horixe. Matoto uste dut izendala edo Tedi, juniorrez, bentzet. Jaurtitzeko aukeri kontu, bigarren ensaioa. 54 minutxuen, aukeri beste bi sartzeko. Hori dago, bat ez dago nien plaketan. Agara, oso-osoan. Venga, mutilek, ez daite, bajutxu ikustu, beste... Ez dut esango bajutxu, esango bajua, beste batzuta baino. Beste martxa bategaz edo sentsazioa bentzet neuk eukiot, beste partidu batzutan. Kontu, saspi puntuko aldie da. Doaganis. Ostikos, kanpora. Osoa, tutxien, asko tardeten dabe. Ondo, Ondo, Garnike tutxien, Ikerola eta Matias. Algoz pareda, jokoz joan konpokoa, guretzat die bakarrik. Hor datuku, zer itxun nahi de, kontuz burue beste zapaldu bat zen hor. Fede, Aitzol jokaldi zen gurien. Sozer eskatzen dabe saliek hor. Eta, baten bat hor zikin jantzien ibilda. Bai, baten bat hor zikin jantzien ibilda.
Txardel horixe. Bai, zikintxu ibilda antza hor Alexander Alvarez. Eta beste 10 minutxu, 35 arte, hor zentzuen gaurkoan mosten dabe, epaile, holako jokaldizek egiz esan, emetik ez dut nabaritxu, saliek eskatu dabe hor. Zer egiz esan, baina... Hau da, laugarren ensaioko jokaldizia da huze, Untxe da momentu, Untxe da... Atzeraino, erditxetik zeona jokaldiz, perfecto ingo egiz esan. Eta hor jarraitzen gu, ikusko guia hor. Aurrolarizen lan haiten lerroko jokalariziek. Ja, utziparik duku, finti ez da helduko. Fede Pitzeler garbitzen, Ikerola eta altzetan. Pikangoa. Nacho. Txino eskatzen, ale txirito! Grande! Laugarren esaioa esan txuet, jokaldi hau dala, laugarren esaiokoa, da gaurkoan Txino. Ba, partiduko jokalarize izango da ziurrenaz, ze hor, erabakigarri azkenengo metretan. Jokaldi garrantzitsu benetan, beste puntutxu bet sakure bai. 59 minutxuen da postena, beragaitxik bai, lagundu duen merezi deu. Olako partidu bet, lan ikaragarrez da bitxen, fisiko aldetik be zatentzut ez nik, amaboskiotik gora bajatu deuz, Gernikera atordanetik. Eta hori, arratzaldi pasetan, edo turismo haitzen, etorten dan horretariko baino. Zer gehi hau da. Eusko Guia Fedek, emoten da ben. Apurbet arnazien markagailuen. Bai. 32-18. Venga, salie beste bat eskatzen dabe. Hau da gure momentu, partidu bukaerak egunak gabizeiken. Da ikusi guztaldiek hemen sufri duten azkenengo 10-20 minutxuetan. Kuskuia getxok ze arpegi erakusten daben azkenengo minutxu honetan. Gogoratu lehenengo ensaioa Txino berak egin dauela. Bigarrena Joaquin Palizak, hirugarrena Jorge Tukuk, eta laugarrena Ostabe Txinok. Beraz, lau ensaiagaz puntutxu bedia lortu. Ui! Buf! Gesto zo, motza, kanporatzeko modukoa, gure argazkilari, maigeri, urrutxugari hor, balonaz paparrien. Matoto uste dizen dela, keinu oso motza. Hori frustrazioa da gehien bat, ezin emozio horrek gestione da ikusko gue, kepa malaz beba dator hor. Ikusko ya hor aurkizepe freskura bat egoten daben, kepa malaz beza soin daben beste arrolari bet. Kontuz hor, azkenin Txino bera, ze ondo, Txino, kon fenomeno, lan askatu izu baloie. Ez dugu garbitxu ondo, katietu ingu baloie, eta epaiek normala danez. Zigor golpie. Ostikoa. Tedik. Gure zelai erdizen. Sartu deu. Partidue. Urbietan Gerniken alde. Purka-purke. Atzen erantz goaz. Horatu jokalari bat gehiago. Momentuen kantxan 15 gauz. Getxo 14 goaz. Palmeo txue, fenomeno Gerniket utxien bebai gaurkoan. Nik ez daite hor despiste batzuk eguz defensan lan orduen, baina zor fintak eitzen. Nacho, potzaile, fenomeno, hor da Justin. Hor da, bueno, protektora begaldu deu. Matias Marron, baloie gordetan, ez dugu garbitzen ondo da galdu ingo gu. Ondo hor peskan. Ez daite zein sartu dan, bueno, Raposoke
Bale, horrelatu edino, ez da indundik agertu da, baina hor... Haban lehen Matias, baloie gazpondanien izango zan. Baina, bueno, aldaketak edo, ia, eskubuia ze... Bueno, bada Inigo Poioka, aurrela erritzetan aldaketie, eta beste 2 minutxu geratzen dino sartzeko. Jokalari kanporatu da badoa Eder, agarratiko sekorra, badator Kepa Malas. Arroinak, etzeko Arroinek. Venga, Chinito, venga ahí. Atento, Maguna, Sortille. Bueno. Geixa gara, Taupa Iker, ondo Iker. Gogor hor. Ondo Matias, venga Fede, ba, bera. Golpe barik, Venga Mutillek, Zerillo, Dalan. Plakaji bera. Gora Mutille, gora. Hau patai. Beste bat. Arroiek altzetan hor, jarraitzen dugu. Pablitok. Mutxo sartun da, Unai Arangunen partez. Fasiek eta Fasiek. Onna plakaji hor, ondo labin. Eta Gogor Maguna, Zelanez. Tedi Barrutik, hor sartun da Junior. Ondo Nacho, ondo Mateo. Jarraitzu, utz bat, behartu arte. Ondo Tai. Hankatara, ondo Palisa. Jasti, kontuz. Baloia horreratu, ez. Getxo jarraitzen dabe da metroak irabazten, Kanpora baloie. Ja eskuratzen gun. Tutxien. Labin hor mina hartun debe bai, Aurrelari gitxigaz etordie, bueno, aurrelari, lehenengo lerro gitxigaz. Jantinen baginostez. Ikusku hor, aldaketak eitzeko, eskatzen. Laguntzaileek kontu. Eta 5. minutxure beldu gara. 2. zatienetan ordu laurden. Partido bukatzeko, lotu inbierda, baitzie, 14 gora. Ernike, 32, 18. Beste baloia berreskoratuko gu, ez. Justo aureri jozuzak antza, ez da baloia horrelaturik. Eurie da, Sondoik erola eta ostikoz, kanpora. Zela, jardirentz. Bueno, ez da, metro askorik hor laguntzaiek, atzeraino erangozku. Nacho kanpora. Ondo getxo tutxien, ordo mat. Fenomeno txino. Baloi eskasa, ona bihurtu dugu Germán Arroinek. Hor jarraitzen dugu Junior. Ensaioa bilatzen getxo, ez dugu monbiar metro bapez. Lanien jarraitzu berda. Ona plakaje Mateo hankatara Inigo Kalbori. Pablito.
Zedi, ondo, jokaldiz dan, Germán, Lakajien hor, Matias. Jarraitzen gu, bueno, Pablito bera lioan sartunda. Zigor golpiel, beste jokos kanpoko bat, kontusor. Kepa Malas katietu barik. Beste 10 metro erregaletzi zor, nik uste Kepak ez tekola hor intentzio txarrik. Torda, Jokin eskolar gaztiek errolatan partez, beste generazio bat, azurdekun bekanditzen. Kanari bizkorra, nabiletenetan nabile. Hor da, gure txino. Bof! Fenomeno, Zelan dabilen gaurkoan, txino. Dudari parik, partidu honena gaurkoan, Tuku nostikoa, ez doa kanpora, hemen dago Ganiz. Ganiz recepzioan ondo. Ganiz nostikoa. Mark eskatu deu, Mateok lepora, ostikoa. Ostiko fenomenala, Bo. Atzelari, behi pitxeko moduko ostikoa. Emon deu. Eta Erlantze Morentinek metroak endutzo zor ostikoari. Bueno. Tutxe. Esaten gombuden beti, jokalari honak, edo nun, jokatzen dabe. Amar minitxu, atzeraino, Larrei Belarda, Mateo Korbe beste, baloi bet berreskoratu dugu, erkoan bost edo berreskoratuko bazen. Ordo Fede, Eskeitxe, Albi, Ordo Albi, Seondo. Ai, baloi jauziaku. Seondo Albi, jokaldi ona erasoan. Baloi aurreratu eta hor mantendu biguz, euren zela jertitzen, partidue bukatzen goaz. Ez da Monbier, aukerarik. Kalari kanporatu edo berreskuratu dugu getxok. Esparien geusek hor zentzuen. Kalari kopuru hementzet. Ezakatu, golpide. Ez sartzearen baloie. Bueno, zo zer da, gaurkoan geusepe alde, kontra baina alde be ikustetaz. Esan da nipa. Esan da nipa, hori izen da normalena sakatzerren. Hor da, ozta betai lanien. Plakajien bebai, Maguna. Fede, saltoa, baloi aurreratu kontuzor. Vamos, Matias. Hor da, ostikoa. Paliza, Fede. Paliza. Atzetik etorri. Ez da behin saioa gazpizin sartu die. Azkenengo metroa Jokin eskolar baloi altzetan. Ondo tukugaz, egalien. Justin Fredic. Egalien egondan ensaioa da, Galien lortugu. 5. ensaioa, eta ja partidu apuru ez sarratzen da bena benetan. Sarratut espada egon oinarte. Eta 12. minutzurentzkoaz 2. zatitzen. Eta gure ostiko jaurtitzaile den Fede Pitxlerrentzat aukerie beste 2 sartzeko.
Eta partidu sarratzeko aukeri bebai. Aldaketak Gernikeko aurkitzen danak uste dut, sartzeko prestik uste eta zena bentzet, isiltasunei afedentzat. Ustuko ona, Agara! Estimi, Ustuko ona, Agara hor zentzuen. Bana, agatan. Eta aldaketatan afte ikuste hot, Carlos Zabala, Andoni Larrabiti bebai, da Jon Bilbao bebai ikuste eta zor, Laurek. Eta ikusko goia nortzu dien, bueno, bi lehenengo indauz, badoa fitxaketa berze, marron ondo, jokalari Zitala. Hor, bizkorra benetan, abile lerroak apurtzen. Eta txaloa bebai, benetan, bestien Nacho dala uste dut aukeratu da horrelarizin artien. Ondo, Baloie berreskuratzen Gernike, iaz garen katituten, azkenengo minutxutan gauz. 6 minutxu. Arauzko denpori betetako. Eta ikusko guia hor txartelakaz kontu protestetan ibildie Gorrize kanpora. Eta bai. Txartel Gorrize hor eta Lukitxik joateko, ez dakit zein izendan, keinu eintzo, Txartel Gorrize jakasa, baina ez da nor izendan. Ez dut ikusten nora aldentzen horre. Ordezkoan Aurkitxik. Eta saliek beste ensaio bat gure dabe. Nik gureko honake punturik esartzi egiz esan. Golpe barikia bukatzen dugun partidue. Nien jarraitzi. Ordo Albi atzelari moduen pareko da. Ze Aitzolentzat, Obasinoa. Beste baten. Baloi, jeusten bikusitza guz gaur, Aitzoleri. Zer da ba, horrek ikusteko behaitxo garantza. Ez da hartuko baloi aurreratu, baloi aurreratu bi, beraz lehenengo aurrera izendanez. Guretzat ustartzien, eta getxope aldaketak ingo deuz. Ikusitxeia partiduen, ez da bela aukera handirik, azkenengo 5 mintxu badabe. Ordezkoak kantxara. Ager, Uri, Peio bai uste da bala, usko guzia. Andatu, Urien aftez hartun da egal moduen, daia, postuko nintzen aftez, aukera txuren bat eukitxie. Hor, badoazenak, Markel eta Pato bai bentzet, besteren bat. Konbiko da, Inigo Negu bai, Inigo Kalbo. Jokin Eskolar. Baloi sartzeko ustartzera. Ja, Mutilek. Bai, Mutilek, bai, geuri dieta. Hor da Jokin. Opa! Baloi eskei bai. Lagune batzen itxi. Bai, Andoni Larrabiti sartzeko hori dekon, azken hau mintxu honek. Badoa, ze pasetan da ez da sartzen. Eta... ez dugu eitzen aldaketi, Venga, bai, Justin izango da igual aldatu, Justin edo Matias. Matias, López, beste partidu ona, Langile da, Argentinarra, da gorra. Horkoan behatzeraino kontu zor, ikutu indeu. Esku bategaz, bera. Mateo be konturatu da, baina beste baloi bat berraskuratzeko be. Hartxu, izango zan hori be. Bueno, hau
Kasu honetan geuri izen da. Vamos, Gerri, vamos. Kontuz. Buah, tatarrez dara gauz, Egaletik, Junior. Arrapegu, Baloia aurreratu, Baloia aurreratu ez tepiteko? Guri da, ez? Guri edalako ez tepitetan, ez? Ez da markeu, ez? Fintatan hasi da hortuku, mamma mia. Aurkati deko zumuden eukin da itxiseiz fintakaz eta daizu ostiko batez gizona. Bestan, eskue bestan kara, espero gu. Esko zizeti, ez den merezidu ganera. Nitxu biren faltan. Ez da itxibiren zaioa itxen mesedez. Golpe barik. Taketa bategaz, venga, Jon Bibera. Ordu amat. Mutilek, hankatara. Mutilek gogor, Koria, bebai, sartzen. Ibon, Koria. Antxan dao. Saltoan egaleraino hor da azte. Baloia kanpora bota da, ondo Gernik, Ondo Mutilek, venga, azkena, utzi, venga, burue gora. Han, Justin, baloiagaz. Bera. Nastien, ez tona baritzen askori, jokin dagoela hor baloi eskuetan. Atzera, bajutxu, alandabet tukuk. Neikoa, ostikona. Amendoaz, Junior eta Ganis. Ondo, Afte! Fenomeno, plaketan gogorra da, gure Afte, hor da, ostabe. Venga, bera hori. Ondo tai. Bueno. Eskuren saioa bile, Mat. Ondo Justin, lanien golpe barik Mutilek. Venga, Mutilek golpe barik, eutziko zutea. Ondo Carlos Zabala, plaketan. Dios. Fenomeno. 10 metro ez dauela. 10 metro, venga. Oine paiepe dana mongotziantza. Venga, ostabe. Ja, ara euskal denpori beteta dauela, ez dut esan, baina beteta dauela kontuten euki, azkeneko jokaldiz eta golpe barikia. Golpe bariki, ene bada. Hor Matek lerro apurtu du apurbet, azkenengo metroatan getxo. Gizonak eutzi. Ondo Txino, leko berreskuratzen. Venga, Mutilek. Eutzi ez itxi. Golpe barik euri dieta, venga, utzten batengo dabe. Ganis. Ezkenengo metroan, egalien falta da jentie. Buf. Baloio jauziak hor, azkenengo metroa bilatzen getxo. Hor da Junior usteo dala, ensaio lerro handau, baina ez da markarik eta Melia bostera izango da. Da, guretzat hori seinale hona, Joaquin Palisa uste dauela hor mina hartunde, edo, nor da? Ez. Marra onda, ez Palisa da. Mutilek, venga. Ezkena da eta eutzi. Eta 17 eta 18. Bosten saio eta eurek ensaio bat, lehenengoa ganera partiduko eurekin da, Bost eta 3 paredi horretik eta transformazioa 7 eta 3.
Ondo Gernika, Mat. Venga, mutile Mateo bai hor, bera. Hor da Fede. Ez dago ensaiorik hor ondino. Beste fase bat, getxo bilatzen. Oso ondo, hor, Ostabe lanien Jon bi ustot izen dela. Venga, mutilek azkena da eta jautzen bat egiten da. Venga, mutilek etzin gauz da. Jauziak ebaloie, Sosor guretzat. Pantai, Jesus, Maria eta Jose. Ia, nundik emoten da ben, etorri, genti hemen. Genti han bai geratu, da, nopez etorri hon. Jauzi da, ez? Jauzi da, baloia aurreratu guretzat. Ondo mutilek, partidu bukatutzat emongo deu Raposok, eta Zorizona benetan. Lehenengo zatizen uste utzek gehiago izen dila, irudize hor Tuku da Paliza, bitxo korkatilekaz minjute, baina benetan gaurkoan partidu ona, jolastu orokorrien Basurdiek, geratzen az txinonak, toezinoaz gaurkoan, fenomeno, sasoi bete-betien Argentinarra, ikusko guia zelan jarraitzen dugun urrengo jardunaldizitan, baina gogoratu bebai, oindeko gule aukerie, purtsuek gorantzak behitzuten gehiago paretako, ze gehizen bat esatetzuet hemen lortu dizen puntuekaz, eta 2 puntureño pareko gara, ordizikaz batera, eta datorren astietan, oine kanpoan dau partidue, urrengo astien izango da Barcelonan kontra, gero urrengo 12. jardunaldize, ja lehenengo itzulize bukatute, bigarren hasten danez, Brakan kontra Ostabe kanpoan Valladolizen izango da, eta gero urtarrilera arte ez gara etorko Ostabe Urbietara, Cajasolen kontra jokatzeko, hori izango da ja bigarren itzuliko bigarren partidue, urtarri arte bedaz gabonon batzu paseu, Rubi Saliok, ia jarraitzen dugu zen horrek puntuek ataten kanpoan, ia sozer ataten gun, Barcelonan batez be, eta Valladolizen betiko zelaizen, ez daipa izango dan erreza atate handik sozer, baina sorteon bat, eta emetik agur bero bat, eta pasilloakaz eta Zorizonakaz txiko zaitxuet, bonus estriegaz 5 puntu eder lortu die gaurkoan, urtarrilera arte datorren arte beraz hemen Urbietan ez da ongo orezko mailarik, ondo segidu eta ondo porteu.